Bueno, ez dakit arrazil ez ote den Euskal Herrian metro kuadroko soziolinguista gehien dituen herria. Zuebia baitza bazaudete. Bai, gu behintzat hemen gaude. Karren ondoan, bai. Bai. Josune, zu hizkuntza politikako idazkaritzan, zuzendari bezala jardun izan duzu, hainbat urtetan, orain hezkuntza sailean hizkuntzen arduradun, eta zuk Iñaki euskararen bilakaera soziodemografiko aztertu duzu, eta orain ueman teknikari. Zenbat gara galderari erantzun nahi diogu. Ez dakit zer datutatik hasi gaitezken, Josune? Datu kuantitatiboei begira behintzat esango nuke baditugula estatistika ofizial batzuk, eta horietako bat inkesta soziolinguistikoa da. Inkesta soziolinguistikoak jasotzen du Euskal Herri guztiko eta 16 urtetik gorako biztanleriaren informazioa. Ja, zenbat garen. Eta inkestaren arabera, 2021 batean behintzat, guztira 852.119 euskaldun. 852.000 euskaldun, Euskal Herri osoan, 16 urtetik gora. Hori da. Eta datu horiek nola banatzen dira, 3 eremu administratiboetan? Esango nuke euskaldun gehienak Euskal Autonomia Erkidegoan gaudela, 681.000 biztanle pasatxorekin. Nafarroan berriz 76.700 pasatxo euskaldun daude, eta iparraldean berriz 51.000 eta 500 inguru. Beraz, 850.000 euskaldun baino gehiago Euskal Herri osoan. Bai, 16 urtetik gora. Hori da. Eta 16 urtetik berakoi buruzko informazio horiek? Bai, 16 urtetik berako informazioa ezberdin jaso dezakegu. Esango nuke errolda dela Hego Euskal Herrian daukagun datutegirik nagusiena eta ofiziala gainera, eta iparraldean aldiz ez daukagu errolda, eta beste moduren batean edo jakin beharko genuke 16 urtetik azpikoen euskaldun kopurua zein den. Bueno, horiek datu orokorrak dira. Adinen arabera zer nolako bilakaera ikus daiteke? Bueno, adinaren arabera banaketa orain ikusten badugu, nun ditugun euskaldun gehiago, aurrak dira euskaldunenak, eta euskaldun gutxina berriz zaharrenen artean ditugu. Hau da, zenbait eta gazteago, orduan da euskaldun gehiago. Hori da banaketa bat oso arraroa hizkuntza gutxituetan. Hizkuntza gutxituetan, zoritxarrez normala da alderantziz. Zaharretan izatea indartsuena, hizkuntza gutxitua, eta aurretan izatea ahulena. Hori da, segurazki... Hori ere, hemen gertatu izan du da, orain dela gutxi arte, ez? Hori da, bai, lehen Josunek aipatu ditu lehenengo zentsuak egin zirenean, EAen 1980 batean, hori zen egitura, zaharrenak ziren euskaldunenak. Baina, egoera hori aldatu egin da, eta gaur egun, daukagun adinaren araberako urrenkera, da segurazki komenigarriena, etorkizunari begira. Josune, taldeak egongo dira Euskal Herriko 3 eremu administratiboen artean, ez da? Bai, badira aldeak 3 eremu administratibotan, euskararen ezagutzari lotuta, eta nahi baldin baduzu zenbakiak ere emango dizkitzut. Begira, euskararen ezagutza bereziki altuena Euskal Autonomia Erkidegoan dago, eta 36,2koa da. Urrengo mailan iparraldea daukagu, eta hori da 20,1ko portzentaia, eta Nafarroan berriz 14,1koa. Eta kasu hauetan, euskaldun esaten dugunean, zer esan nahi dugu zehazki? Euskalduna izatea deitzen zaio inkesta soziolinguistikoaren arabera behintzat, euskeraz ulertu eta mintzatzeko gai den pertsonari. Beraz, horiek dira, euskeraz, ondo, mintzatu eta ulertzen dutenak, mailak diferenteak izan arren. Hori da, bai, euskaldunen multzoan ditugu euskaldun bakarretatik, gutxi gelditzen dira 16 urtetik gorakoen artean, baina bakanen batzuk bai, erdal elebidutenetara, erderaz errezago egiten dutenetara. Eta gaur egungo argazkia da, gehiago direla erderaz errezago egiten duten euskaldunak, euskeraz errezago egiten dutenak baino. Karo, orain arte aritu gara euskerazko gaitasunaz bakarrik, ezta? Kontuan hartzen badegu ere, frantsesaren eta gaztelaniaren ezagutza argazki orokorra litzake 10-tik 7 Euskal Herrikoa, 10-tik 7 gaztelaniaz edo frantsesez bakarrik daki. Ia ez da gelditzen euskeraz bakarrik dakienik, ehuneko 0,5 edo egin ditugun kalkuluen arabera, eta 10-tik 3 gera elebidunak. Eta elebidun horien artean gehiago dira erderaz errezago egiten dutenak eta gutxiago euskeraz errezago egiten dutenak. Orduan, ez dakit, laburtzeko datu bat bezala eman daiteke, euskeraz errezago egiten duten hiztunak Euskal Herri oso hartuta, ehuneko 8 inguru izan daitezkela. Aldiz erderaz errezago egiten dutenak, ehuneko 83, 10 aldiz gehiago. Orduan, hizkuntza gaitasunaren alorrean, naiz eta kopuruak irakurrita batzutan aurkakoa eman, ahultasun handia daukagu. Erderak duen pisua askoz ere handiagoa da, eta hori oinarri ahula da gero erabilerarako. Euskal Herri osoko datua jaso ditugu,
baina lehen aipatu dugun bezala, hemen hegoaldean baditugu 2 urtetik gorakoen datuak ere. Ze datu dira horiek? Bai, datu horiek Eustatek ematen dizkigu eta lehen aipatu bezala erroldako datuak dira. Eta 2 urtetik gorako biztanleen informazioa ematen digute eta gure kasuan 2 urtetik gora zenbat euskaldun geran esaten digu. Eta zenbat euskaldun gara, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Gure erkidegoan gauden euskaldunak 996.812 gera. Biztanle guztiaren 153%. Aha. Beno, baditugu beraz, erkidegoko datuak, Euskal Herri osoko datuak osatzera, Iruñera eta Baionara joango naiz. Eta gero bueltan komentatuko ditugu, bai? Oso ondo. Zuek hemen egon, Bai, primeran, aio. Euskal Herri osoko datu eguneratuak ditugu beraz. Hala da, jaso dugun informazioaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan euskaldunak 936.812 persona gara. Nafarroan esan digutenez han 100.000 euskaldun daude eta Ipar Euskal Herrian 60.000. Beraz, Euskal Herrian euskaraz dakigunak 1.996.812 gara. Hori da, 1.000.000 baino gehiago. Datu ederra da, Sekulakoa. Ni egia esan ez dute imaginatzen horren beste jende batera, jende asko da. Ez duzula imaginatzen? Ba, begiratu atzera. Aio! Jende guzti hau, euskeraz jarriko bagenu, etorkizuna irabazita geneukake. Bai, noski, egin kontu. Euskal Herritarren ia erena inguru jada euskalduna da. Baina zer esan daiteke kopuru honen inguruan? Bada, galdera horrekin joango naiz Iñaki eta Josuneren gana, baina aurretik eskailera berezi batera igo behar du. Eskailera mekanikoaren irudia erabili izan duzu gaur egungo goera aipatzeko, zergatik? Bueno, eskailera mekanikoen irudiakin azaldu nahi dena da testu inguruak asko baldintzatzen dula hiztunaren portaera. Eta baditugu testu inguruak, hau adibidez, errezil, ez? Errezil batean euskeraz bizi nahi badezu, testu inguruak lagundu egiten dizu, hortara bultzatzen zaitu. Ez? Orduan eskailera mekanikoa joa, joan behar duen bezala, goraka. Baina Euskal Herri gehienean gaur egun, zoritxarrez, eskailera mekanikoa dator kontra. Testu inguruak eramaten zaitu atzeraz. Eta horrela bizi da 10 herritarretatik 9. Herritar gehienak bizi dira, erdera oso nagusi edo oso nagusi den testu inguruetan, eta hori da daukagun muga handi bat, eta kontuan hartu behar duguna. Naiz eta euskaldunen kopurua handitu egin den. Bai, noski, lehen Iñakik esan digu, euskaldunen kopurua handitzen ari dela, eta gainera beheko adintartetan ari gerala ezagutzen kopuruaren handitzea, ez? Hori bereziki hezkuntzak eta orokorrean gizarteak induen ahalegin handiari esker da, eta horren ondorioz, azken 3 edo 10 hamarkadetan, esango nuke, badaukagula nolabait euskaldunen kopuruaren handitze bat. Gauza bada, kantitateai buruz begira goranzko bidea zein den adieraztea, baina nolabait bada oso garrantzitsua guretzat euskararen indarberritze prozesu honi begira kantitate ezik euskaldunen ezaugarritze hori ere gehiago definitzea, ez? Gaur egun ez ditugu bakarrik euskaldun elebidunak, euskaldun eleaniztunez osatutako gizartea gera, ez? Eta maila horretan badagokigu euskaldun motei buruz hitz egitea eta horren gainean xehetasun gehiago jakitea eta horren arabera eragitea. Zer nolako euskalduna ditugun hobeto jakiteko, Donostiako magisteritza eskolara jo dugu. Zein da egungo gazteen hizkuntza tipologia? Hori bera galdetzera etorri gara Donostiako irakasle eskolara. Gaurkoan hizkuntza gaitasunaren eta ezagutzaren inguruko galdera batzuk egingo dizkizuet, bai? Ea lehen galdera. Nork ikasi du D ereduan? Kasi guztiok. 5 pertsona zerate D ereduan ikasi ez duzuenok. Zuetako zenbaten kasuan da euskara etxeko hizkuntza nagusia? Ea ikus dezagun hizkuntza gaitasunari dagokionez zein den panorama. Zuetako nor moldatzen da euskaraz, gaztelaniaz baino hobeto. Gaztelaniaz, euskaraz baino hobeto. Eta 2 hizkuntzetan berdintxu? Lehen galdera, nor moldatzen da euskaraz, gaztelaniaz baino hobeto.
Eta bi hizkuntzetan berdintxu? Gaztelaniaz, euskaraz baino beto. Hemen bukatu dugu. Mila esker beste behin. Zein presio, erantzunekin, sorpresari bai? Bueno, ez dira datu txarrak, konparatzen orokorrean daudenekin, proporzioan gehiago dira euskeraz errezago egiten dutenak. Bueno, ondo, horiek izango dira gure etorkizuneko irakasleak eta ez da albiste txarrena. Baina ez da ohiko egoera ere, ez da? Ez, segurazki Euskal Herriko beste zonaldetan kopuruak apalagoak izango ziren. Askotan aipatu izan da ere ezagutzatik erabilerara dagoen aldea. Eta hor zuk buelta eman izan diozu ikuspegi horri. Bai, asko esan izan da ezagutza pixka bat gainat aipatu ditugun datuetan oinarrituta, ez da, ez dakit. 30% daki euskeraz, eta gero erabilera dago 13%an, adibidez. Koska horren esplikazioa izaten zen ezagutzan ondo gaudela eta erabileran eskas. Baina hizkuntz gaitasunak duen konplexutasunean hobeto sakonduta, eta ikusita azteko 10-tik 7 ez dakitela euskeraz, ia ez dela gelditzen euskaldun bakarrik, eta elebidunen artean gehiago direla erderaz errezago egiten dutenak, euskeraz errezago egiten dutenak baino, hori dena lapikoan sartuta, erabilera maila daukaguna oso txukuna da, ondo dago. Eta hori horrela da, herri honek badulako bizi nahi bat, hizkuntzarekin jarraitu nahi sakon bat, eta horri esker gauden tokian eta ez asko zokerrago. Jarreretan beraz badugu indargune bat. Bai, noski, nik uste dut euskal gizarteak badaukala nolabait euskaraz bizitzeko gogo eta indar bat, eta euskal gizartea esan nahi denean, 3 eremu administratiboi buruzari naiz ez, ezaugarri desberdina ditugu. Baina nolabait eguneroko gure eginkizunetan, bai eremu formalean edo informalean, ahalegin horretan gabiltza. Azken hausnarketarek? Ez dakit, 60. hamarkadan hasitako olatu harrek ez, gure aurrekoek martxan jarri zuten harrek ekarri gaitu honaino, baina olatuaren indarra pixka baia agortzen hasi da. Eta orain gauden egoeran, tokatzen zaiguna da, guk etorkizunari begiratu eta hurrengo olatu bat guk prestatzea eta martxan jartzea, hori da daukagun erronka, hurrengo urtetarako. Bai, eta nik horri jarraituz esango nuke nolabait erronka horretan oso lotua dagoela Bernardo Etxeparek euskaldunaz esan zuna. Zeren baskoa baita, habil, animos eta gentil. Eta habil, animos eta gentil uste dut baditugula noranzkoak. Uste dut bat eta oso garrantzitsua hezkuntza sistema dela. Eta hezkuntza sistema horretan etorritako guztiak euskalduntzea eta beraien hizkuntza gisa eta ulertze euskera eta hiztun aktiboak bihurtzea badagokigula eta horretan irakasleak, familiak eta orokorrean gizarte guztia batera joatea dagokigula. Animos eta gentil. Garen neurrian uste dut begiratuko diogula. Aurrekoak egin zuten eta gu haien kategorian garen neurrian badagokigula jarraitzea. Mila esker, zuen hausnarketengatik.